arrasaten mila zeiron da iruro behatzean jaiotako industrialari eta ingeniaria. Familiako burdinoletan lan egin zuen, hainbat arkitektura egitaz ekin zien, eta lekeitioko alkate ere izan zen, beste gauzen artean. Makinas hidraulikas de molinos y herrerías obran, kontra ormadun uarken garai modernoko lehenengo azterketa egiten du. Bere anaiarekin batera, Sola saldia zituen leketitiiko uri arte jauregian.